hemen dekoguz, Sigor eta Ander. Izugarrizko, lasterketa egin duzue biok. Ander, hirugarren, zer moduz joan da lasterketa? Bueno, lasterketa polite, hasieratik urtena aurrian, esperantzi ukiotz, ez dote ukin ezebez galtzeko, eta orduan esan dut, ba, dana bota ondo urtetan bada ondo, ez dela, ba, ezebez, eta ondo urten da, suerte. Sigor, zu lehenko veteran izan zara, lagoaren zalkapen nagusian, zelan sentituta zara, eta zelan ikusten duzu iturbizuna zorrotza? Hombre, izan ez gustora, ez, etorri nahaz duda askokin, bueno, atzo zuaz berbekinen, da initzen etorri ber prinsipioz, eta gero oso ondo, eta, bueno, ba, honek aztiekin sufritzen, eh? Izan, dekien maia ikusgarri zera, honek emongozko eguri egurre, eta nik uste dut datorrela jende bat etorkizun handekue, eta zer esan handiz esango emongo dauela, ba, mendiko lasterketan mundu honetan. Zorrotzako mendi taldean, ez dugu etorkizun, oper, ba, arduen, ez da?